Metal zaletuok zita berezia duzue, azaroaren 30ean Gernika Lumon Astran, gaueko 9:00 hasita Metal Fabrikaren eskutik, Arratiako Ukaia, taldearen hardcore eta metal doinuak, Ilenti taldearen aurkezpena, Versus taldeko erroetatik sorturiko taldea, eta DJ Welderrek eskainitako metal sesio berezia izango da. Eta gaueko zita berezia, Eraso rock metal talde zarauztarraren erantzunik gabe disko ezagunaren 20. urteurren kontzertu berezia. Bizkaian momentuz, Eraso taldeak eskainiko duen kontzertu bakarra. Gogoratu ba, azaroaren 30ean Gernika Lumon Astran, Metal Fabrika. La verdad que